Gau beltzako prestaketa pila bat egin nahi da jendia, baina urdin zehar non gelditzen da eriotza. Bueno, ari da hurbiltzen ja gau beltza, harinen gau famoso hori, azken urtean orko indarra hartu duna, eta familia honitz bueltak ari dire, ze mozorro jarriko jon nire txikiari, nola ospatuko dugu, azken urte hauetan ari da hartzen pixkot folklore besta bat balitzen zela, Baina urtin zehar non gelditzen da eriotza, noiz solasten dugu eriotza zure txikiaekin, gure buruakin ere, non ze leku hartzen du eriotza. Bai, egia da azkeneko urteetan lehen etzen besta ospatzen, igual Halloween oso sartua zegoela hemen eta jende hasi zen pixkat horri buelta bat emateko gau beltzakin. Hau, eriotzan sartzeko, eriotzara hurbiltzeko oso modu polita da. Da, aukera bat zoragarria, zaitzaki hortan egiten dire hitzaldiak, egiten dire ipuin kontaketak, egiten dire gauza zoragarriak. Bino gero, ze pasatzen da urte guztian zehar, Gurasoak, helduak nola eramaten dugu eriotza, nola solasten gara eriotzaz gure artean, nola solasten gara eriotzaz aurrekin. Pues normalki azten zaigu, Egiten duguna da, gau beltza arte prestaketa pila bat egiten ditugu, eta gau beltza eta gero bakoitzagia bere moduan lantzen badu, eta gehienetan azten zaigu eta egoera tokatu arte, gure inguruan norbait hil arte, edo norbait galdu arte, ez gara berriz hortan pentsatzen hasten. Karo hor, bakoitzak egiten du nahi duna, eta ez dago arazori, binon, hor zer da zailtasuna, eriotzaz ez bali magara urte guzian solasten, eta eriotzari buruz pentsatzen hasten bali magara maite dugun norbait galtzen dugun momentu hortan, nola jokatzen dugu. Horrez gara gai arrazonatzeko, hor ziten dugu, sentitzen duguna. Eta normalki sentitzen dugun hori da oso automatikoan egiten dugun zerbait, eta ez dago pentsatu. Egiten dugu, gurasoak egiten zuten modu berdinean egiten dugu agurra. Eta gure gurasoak egiten dute agur hori beraien gurasoak ikusitako moduan, Eta atatxe amatxik egiten zuten beraien gurasoa ikusitako bezala. Orduan, azkenen ari gara gure inguruko ezagurtzen, gure ingurukoen eriotzari buruz solasten, gure atatxe amatxik, gure birra amatxik bezala. Ez diogu buelta bat eman, ez dugu pentsatu, nik nola agurtu nahi dut maite dudan norbait galtzen dudan momentuak. Nola agurtuko naiz bere azken egunetan. Nola agurtuko naiz ez dagon momentu horretan. Zer egingo dut nire min horrekin. Nola transmitiluko diot min hau nire seme alabei, nire bikoteari, nire familiari. Egia da eriotza oso prozesu bakartea dela edo dolua. Binon, ez bali madugu horreri buruz buelta bat ematen, ez bali madugu pixkat pentsatzen, eta automatikoan egiten bali madugu, pasatzen da, betidanik pasatu dena, agertzen dira isiluneak. Ni tanatoriora etzait batera gustatzen joatea, jende guztia triste dago, ez dakit zer erran. Ordu nahiago dut, ez solastu gaiari buruz, ez joan tanatoriora, nahiago dut hildena ez ikusi bada ez bada, eta sortzen da olako tabu beldur gixako bat, Aurreko baten lagun batek eraten zian, nik ikaragarrizko beldurra dut nire ama hiltzen den momentu horri. Eta duzu, esken, normala da beldurra sentitzea, normala da mina ematea, nio badakizu etorri behar dela. Orduan hainbertze urte lehenago ari zara antizipatzen momentu hori, minen egiten duzuna da, badazpada, ez solastu horreri buruz. Badazpada, baixter batean utzi, eta momentu haietu arte, ez egiten dut aintzina da, momentu haietzekin ikusiko dut zer egiten dudan. Orduan gau beltzakin hasi gara eriotzari, pixkat hitzai hartzen. Gau beltzan arira hasi gara pixkoat eriotzari buruz solasten, eriotzari buruz pentsatzen. Orduan zergatik ez joan pauso bat aratago. Eta inor galdu ez dugun momentu hortan, minik sentitzen ez dugun momentu hortan, eriotza landu. Dolua landu, Zer pasatuko da, zer egitea nahi dut nik hiltzen naizenean. Zer egingo dut nik nire inguruko norbait galtzen dudanean. Zer egiten du jendiak, nola egiten du, ze aukera daude, Aditu bertzen esperientziak, kontatu nire ideiak, eta horrela, beldurra beti hor egongo da, beldurra ez da desagertzen, baina igual bai txikitsuko dela, edo bai beldurrak kudeatzen ikasiko dugula. Horregatik gau beltza da aukera zoragarria, heldu bezala pentsatzen hasteko, nola bizi nahi dut nik eriotza. Eta gero hori egiten dudanean, nire txikiei nola transmititzen dien nik eriotzan gaia. Azkenean badakizuen bezala gure txikiak egiten duguna ikasten dute. Ez guri erraten dioguna. Horta zure txikiekin eriotza solasten hasi nahi bali maduzu, hasi buelta bat ematen, zu nola bizi nahi duzun eriotza.
Olako gaiaz eta amitzez gehiago aritzen gara gure emailan, aholkuak eta bizipenak kontatzen. Hemen behian uzten dizuegu gure deskripzioan linka, orduan animatu eta parte hartu.